Lagun batek espero ez nuen galdera egin dit. Aizu, ezagutzen alduzu Juan Mari Irigoyen? Baietz erantzun diot berehala, baina pentsatzen jarrita enekien ondo nolakoa den azaltzen. Zalantzak ditudan guztietan bezala, ingurukoei galdetzea erabaki dut. Amatxok esan dit, Einsteinen itxura duen poeta dela. Aitatxok ordea, Sansen jokatzera iritsi zen futbolaria izan zela gaztetan. Irakasleak esan dit aldiz, ikasle bikaina zela eta ingenieritza karrera ikasi zuela. Amonak berriz, kontatu dit, mundua ezagutzeko asmoz, Venezuelara joan zen gazte txima luzea zela. Hau da marka, laguntza bila joan naiz, baina hasieran baino nahastuago nago orain. Ziur dakidan bakarra da ni poz-pozik ibiltzen naizela berarekin eta beste guztientza xelebrekeria diren gauza divertigarri asko irakasten dizkidala. Zuhaitzak besoekin inguratuaz unibertsoa besarkatzen, lupa txiki batekin lore edo harrien ezkutuko altxorrak ikusten, edo errekatxo baten ondoan munduko kontzerturik onenak entzuten. Nekatuta edo goibel nagoenean gainera, eskailera gutxi batzuk igotzea, Everesteko gailurrera iristea bezain garrantzitsua izan daitekeela ikasi dut berari esker. Zaila da Juan Mari nolakoa den azaltzea, oso erraza ordea, asko maitatzea. Ibizi aizi, Juan Mari!